Hamargarren ariketa. Denda batean, produktu guztiak 125 merkeago saltzen dituzte. Zenbat balio dute produktuak deskontua egin eta gero? Hemen ingo dugu aurrekoetan egiten dugun ariketa. Hau da, 135 merkeago saltzen badugu, ordaintuko dugu hasierako prezioaren 165. Bai? Gero, atara behar dugu, 180-en 75, 35-en 175 eta 94-en 175. Boten kasuan egiten dugu 180 zati 100, berdin bat koma bederatzi, bider 75. Hori izango da 123,50. Alkandoren kasuan egin badugu 35 zati 100, berdin 0,35, bider 75. Horritetzen da 22,75 euro. Eta jakaren kasuan egiten dugu 84 zati 100, eta hori da 0,84, bider 75. Eta hori izango da 61,10 euro. 11. ariketari dagokionean, berokiaren prezioa 120 euro zen, eta 1,5 garestitu dute. Hori ez dago deskontua, garestitu egiten dute, hau da, preziori gehitu egiten dute. Orduan, zenbat balio du orain? Garestitu dutenez, 1,5 preziori gehitu berdiko diogu eta ez kendu 1,5, bai? Orduan, kalkulatu behar dugu zenbat da 120-en 1,5. Horretarako egiten dugu 120 zati 100, hori da 1,2, eta egiten dugu 1,2 bider 15. Hori da 18. Orduan, jakinda 18 dela 1,5, egin behar duguna da 1,5 hori, hasierako prezioari gehitu, hau da 18, 120 gehitu. Eta hori izango da 128. 12. Gurpilek 10 bira eginez gero, bizikletak 25 metro egiten du aurrera. Zenbat metro egin dugu aurrera birako puru bikoitza eginez gero? Eta hirukoitza eginez gero? Bueno, proportzio bat dago. Hau da, 10 bira egiten badu, egiten du 25 metro. Hau da, proportzionaltasun magnitude, proportzionaltasunak atera, bai? Proportzionaltasun taula bat egin marko dugu. Orduan, 10 bira egiten, 25 metro egiten badu, 20 bira egiten, hau da, 10 biraren bikoitza egiten, 25 metroren bikoitza egingo du, eta izango da, 50 metro. Eta 30 bira egiten badu, hau da, 10 biraren hirukoitza egiten badu, metroak izango dira, 25 metroren hirukoitza izango dira, 30 bira, 75 metro. Bai? 13. 6 kaxa ur botilaren prezioa 4,50 euro da. Zenbat balio du botila batek? Eta lau botilak? Tiralen bizi kalkulatuko dugu botila baten balioa, bai? Esaten dugu 6 kaxa dugula eta ur botila bakoitzaren prezioa izango dela 4,50 euro. Gero jakiteko botila bakoitzak ez bat balio duen, zatiketa bat egin genezake, bai? Eta zatiketa hori egiten badugu, atarako zaigu botila bakoitzak balio dela 0,75 euro. Eta lau botila egiten badugu, jakingo dugu, lau botila izango dela 0,75 bider lau. Eta hori da 3 euro. 14. Fotokopia gailuak 150 kopia egiten ditu 10 segundotan. Zenbat kopia egiten ditu 10 minututan? Bueno, hemen egin beharko duguna da multiplo moduan, hau da 10 minutu zenbat segundu dira. Kalkulatu behar dugu guzti hori, lehenbizi, ez? Eta gero jakingo genuke ze 150 kopia egiten baldin baditu 10 segundutan, segundu bakoitzeko 15 kopia egingo ditu, bai? Hori badakigu, ez? 10 segundutan 150 kopia, segundo batean 15 kopia, bai?
Orduan, kalkulatzen badugu 10 minututan zenbat segundu dauden, egun genuke segundu guzti horiek bider 15. Eta horrek ematen du 9.000 kopia. 15. Dendari batek garbigailua saldu du, baina erosi zuen prezioa baino 1,10 merkeago. 250 euro ordaindu zuen dendariak. Ze prezioetan saldu du? Dendari batek garbigailua saldu du, baina erosi zuen prezioa baino 1,10 merkeago. Bai, hau da, saldu egin du, baina saldu egin du erosi zuena baino 1,10 merkeago. Hasieran erosi zuenean 250 euro ordaindu zuen dendariak. Orduan, ze prezioetan saldu du? Orduan badakigu ehuneko ehuna hasierako prezio hori zela 250, eta horkendu behar diogu 1,10, bai? Eta 1,10 kentzeko kalkulatu behar dugu zenbat da 250 ehuneko 10. Horretarako egiten dugu 250 zati ehun, hori da 2,5 bider 10, eta hori da 25. Orduan, saldu du 25 euro merkeago. Saldu badu 25 euro merkeago eta 250 euro ordaindu bazuen, saldutako prezioa izango da 250 ken 25. Bai? Urrengokoa. Makina batek 30 botila ontzidatzen ditu minutuko. Zenbat denbora behar du 330 botila ontzidatzeko? Bai? Eta, egin nahi dugu hemen multiploak hasi gara kalkulatzen, bai? Minutu bat, 30 botila. 2 minutu, 60. 3 minutu, 80. Claro, 10 minutu izango da 300 botila, bai? Hau da, minutu bat bider 10, berdin, 30 botila bider 10, bai? Orduan, 10 minutu, 300 botila. Orduan, 11 minutu izango dira 330 botila. Bai, ez baduzu ulertzen galdetu, eta zeituko gara bai idatziz e-mailez, edo ez dela modu presentzialean, bideokonferentzia bidaz ez argitzen. 17. Goldok 1250 litro uren kontsumogatik 87,50 euro ordaindu du. Zenbat ordaindu beharko du 625 litro kontsuminduz gero? Beno, jarriko duguna da, hau hiruko erregla bat da, jartzen dugu 1250, alboan 87,50. Zazpian orduan, 625 X. Orduan, hor ebazteko, egin beharko duguna da. Zireun da 25. Bider. Laurogeita zazpi. Bost. Zati. Mila eta 1250. Eta hori izango da 43,75. Ordaindu beharrekoa. Bai? Ulertu dugu, egin behar dugu, hiruko erregelaren taula. Egiten dugu 1250 alboan 87,50 eta 1250 azpian
625 eta 87,50 azpian x. Orduan egiten dugu 625 bider 87,50 zati 1250. Da 50, markatu. Eta horretarako dugu, bai? Hurrengoko ariketa, ikastetxe bateko 300 ikasleetatik 150ek egin dute txangoa. Ehuneko zenbat ikaslek egin dute txangoa? Orduan, hemen hiruko erregela ere erabiliko genuke, jarriko genuke 300 ikasle da alboan ehuneko 100, orduan 150, jongo da 300 azpian, da x. Orduan, hori despejatzeko, egingo duguna da 150 bider 100 zati 300. Eta hori izango da ehuneko 50. Eta azkena, egin aurrera ez dugu egingo. Familia jakin batek 10,5 litro esne kontsumitzen ditu, batez beste astean. Zenbat litro kontsumituko ditu 30 egunean? Hemen bardin, egiten ari garena da 3ko erregela. Orduan, hemen egingo duguna da antzeko ariketa da 10,5 litro egun kopuru jarriko dugu, 10,5 litro 7 egun. X 30 egun. Gero 30 bider 15,5 zati 7 izango da emaitza. Kasu honetan izango da 50 litro.